Festa elkartekoa gea, Tolosan daukagu sedea, eta elkartu gea hirugarren elkartasun bazkaria egiteko festaren alde. Festan gea, Tourette sindromea daukagun gaitza daukagunak, eta horren alde bildu gea hemen 150 pertsona. Izugarrizko babesa, oso garrantzitsua da guretzat, gaur hemen egingo dan bazkaria. Aurrea lan egiten jarraitzeko gogoa ematen digu, batez ere atzetik datozen umeengandik, Touretta dakaten umeengandik, beraiengandik egiten dugu aldean guztia, eta hainbeste jende elkarrekin egotea gaurko egunean oso garrantzitsua guretzat. Diru-sarrerak izaten dira terapiak egiteko. Terapiak umeak hilean behin elkartzen gea, bilera bat egiten dugu, helduak bilera egiten ari gea mitartean umeek terapia edo psikomotrizitate gidatu bat egiten dute, psikologo batekin, eta oso onuragarria da beraientzat. Orduan horretarako erabiltzen dugu dirua, gero aparte urtean zehar Touretten adituak dan psikologoak edo ekartzen ditugu, txarla, informatiboak egiteko, eta hortan erabiltzen dugu dirua. Daukagu korreo elektronikoa, eta justu triptikoan dator bankoaren diru laguntza nahi eman izan ezkero. touretteeuskadi@gmail. Eta en Facebook ere Tourette Euskadi, Facebook pagina bat dakagu. Norbait interesatuta egongo balitz zerbaitetan laguntzeko, horrea festa jarri ezkeo Googleen edo Facebooken edo segituan azaltzen gea.